Ez arriskatu, engainatzen zaituzten eta arriskutsuak izan daitezken eguzkiari buruzko 4 mito. Lehen mitoa, eguzkiak larrua azala gogortzen dizu. UV-izpiak derrigorrezkoak dira bizitzeko, baina bere alde arriskutsuak daukate. ADN-aren kalteak minbizia eta fotozehartzea eragiten du. Bigarren mitoa, eguzkira ohitzen bazara, ez duzu kalterik jasaten. Lehenik eta behin gure azalbotoa ezagutu behar dugu, eguzkiarekin ondo moldatzeko. Hirugarren mitoa, azalargia badut bakarrik erretzen naiz. Azalak ez du memoriari garatzen, kaltea metatu egiten da. Eta laugarren mitoa, erretzen ez banaiz ez dago arazorik. Azal mota guztiek behar dute babesa, baina ez babes maila bera. Fototipoak desberdinak daukagu eta hori ezagutu behar dugu. Mitoen aurrean, dermatologoak argi dauka. Saihestu eguzkia 12-etatik 4-etara. UV babesa erabili, fisiko eta kimikoa beharrezkoa bada. Laburbilduz, eguzkia ez da etsaia. Harreman osasuntsu eta individualizatua garatu behar dugu berarekin.